Bueno, maniteko eta saltzi apur bat, euskararen normalizazioek fagortaldien barruen eukidaben ibilbide, oso lotute dabela emunen ibilbideakin, ez? Emuneko 20 urte bete bada, gure euskara planek be 20 urte bete da, ez? Hasieratik elkarlan estuen ibili garelako. Apurba lehenengo kokatzearen fagortaldie zer dan, ez? 8 kooperatibak osatzen dabe fagortaldie. Guztira 3.829 bazkide gara, eta bazkide eta langile kontaute, gutxi gora bera, 4.676 lanpostu mantentzen dugu Euskal Herriko planta ezberdinetan, ez? Gero hortik aparte munduen hainbat tokitan kokatute gauz, ez? Eta, bueno, esan hori da, egunero fagortaldeko planta ezberdinetan, hamaika hizkuntza ezberdin berba egiten direla, ez? Horren kudeaketa dagoen konplexutasun guztiakin. Euskeraren esparru honetan, momentu honetan 150 lagun edo dabiz gutxi gora bera, euskera batzorde ezberdinetan modu iraunkor baten parte hartzen, eta 12 teknikarik apur bat bideratzen dabe egunerokotasunien gure euskera planak. Eta guzti honek, suposatzen da urtien, gutxi gora bera, 750.000 euroko inbertsio bat. Eta zergaitik euskararen normalizazioa fagortaldien, nik esango nuke apur bat oso lotute dauela gure izaerarekin, gure balioekin, erakunde demokratikoa da, kooperatiba garen einien, eta beti gara oso sensible edo permeable momentu gizartie daukozen kezka edo erronka ezberdinei. Euskararen normalizazioaren dinamika, 70. hamarkadan hasi zen fagortaldien, frankismoaren bukaeran, azkenengo urtetan, eta euskal berpizkunde momentu baten, zein eta euskal identitatearen ardatzak ziren elementu berreskuratziek, hori pilpilen zegoen zerbait zen. Gure batxarretan bebai, kezka horiek azaleratu ziren, eta hortik abiatu zen, euskara normalizatzeko ekinbide hori fagortaldeko kooperatiba ezberdinetan. Gure arauetan eta balioetan bebai, printzipioetan jasota dau, eta adibidez, Arrasateko kooperatiba esperientziaren 8. printzipio esaten dau, euskararen berrindartzea, aipatzen da, euskararen berrindartzea hizkuntza nazional bezala. Eta Fagorreko estatututan be, jasota daukogu, euskara, gaztelaniarekin batera, hizkuntza ofizialaren maila aukiko dauela, eta erabiltzeko eta poliki ezartzeko beharrezko neurriek hartuko direla. Apur bat, aipatu dutena moduen, 70. hamarkadan hasi zen apur bat euskararen normalizazioaren dinamika Fagorreko kooperatibetan. Hasiera baten, batez be, euskara eskolak antolatu izen ziren, apur bat langilek alfabetatzeko helburuarekin. Astiro bai, euskara batzorde ezberdinek egituratzen joan ziren. Eta 70. hamarkadatik aurrera, 70. hamarkadaren bukaeran ja, euskara planak martxan jarri ziren, emunen jaiotzarekin batera. Eta 2000 urtetik aurrera ja, apur bat, plan horiek joen dira kooperatiba ezberdinetan, Fagorreko kooperatiba ezberdinetan zabaltzen. Horrek bai, euskara planak martxan jartziek, bai suposatu aldaketa bat apur bat euskararen normalizazioaren ibilbide honetan, hasieran oso bulkada sozialetik sortutako zerbait izen zen, eta euskara planak egituratzen joan ziren egin, instituzionalizazio prozesu bat emon zen, hau da, instituzioek bera, kooperatiba, gero eta erantzukizun maila handia hartu eban euskararen normalizazioaren zeregin horretan, eta hortik aurrera bi logika horiek uztartu izen dugu, alde batetik bultzada soziala eta beste alde batetik erakundearen konpromisue. Horren adibidez, instituzionalizazio prozesu hori emondan egin, euskara plana joan astiro txertatzen gure urteroko kodudak eta planetan eta gure plan estrategikotan. Bai joen gara astiro lanpostu, hasieran zeharkako lanpostuei hizkuntza eskakizune finkatzen, euskara maila konkretu bat eskatzen lanpostu ezberdinei, eta bebai kooperatiba guztitan hizkuntza politikak onartzen apur bat arautzeko gure egunerokotasunien hizkuntzari euskarari kasu honetan emon baraiakon tratamendu. Ordutik ona bilakaera bat emon da, hemen dago adibidez 3 adierazle, apur bat bilakaera hori reflejetan da benak, elebitasun tasa da lehengu ez, eta ikusten da zela, uneko 60 bueltan egotetik, uneko 80 batera igo dan, ahozko erabilerak bai, kooperatiba barrutan igoera bat nabarmen auki dau, uneko 30 azpitik geunden 2002 urtien, eta 2016-17 urte honetan, uneko 50 buelta horretara hurbildu gara.
Eta gero, batzar orokorretan, dala gure kooperatibetan, organorik gorena, euskararen erabilera, 2000 hasiera, 130 baten bueltan zegoen bitartien, momentu honetan, bataz bestekue, kooperatiba ezberdinetan, 180 horretara hurbildu da, ez. Beste datu batzuk, apurua reflejetan daben hazindan gaur egungo gure egoera, batzuk aipatu duaz lehen, elebintasun tasa, 180aren bueltan, ulermen maila, gure bazkidien ulermen maila, 184 da, 184ak ulertzen da euskera, lehen aipatu duten hau duen, batzarre nagusietan erabilera, bataz bestien 180aren bueltan badaube, kooperatiba batzutan ja azkenengo urtetan, ohiko batzar nagusiek euskera gutxien egin izen dira, ahozko erabilera 150aren bueltan, euskera eskoletan, azkenengo ikasturte honetan, 200 pertsonatik gora, dabiz euskera ikesten, eta bikain ziurtagiri jai dagokizonien, 3 urrezko ziurtagiri eta 8 zilarezko ziurtagiri daukoguz. Hau da beste adierazle bat, apurua bai, reflejetan dauena gure egoera, konparatiba bat, kasu honetan Arrasate Herrize, eta Arrasate Herrizen kokatute dauzen lau kooperatiben artien, ez? 3 Fagortaldeko eta gero Ikerlan. Eta hor ikusten da, ahozko neurketei dagokizonien adibidez, 2 urte ezberdin hartzen dira, 2011 eta 2014 urtien, kooperatiba barrutan ikusten da zelan tendentzia positibo bat eukidaben ahozko erabilerak eta gehikuntza bat emondan 2 urte hoien artien, eta bien bitartien Arrasateko Herrizen bardin mantendu da ahozko erabilera hori, eta gainera kooperatibetan dakogun ahozko erabilera hori Herrizen, gukokatutea gozen Herrizen dauena, baina altu hau da, ez? Eta elebitasun tasarekin beha, antzerako zozer gertatzen da, 4 kooperatiba hauetan, elebitasun tasa da, Arrasate Herrizen dauena baino altu hau, ez? Eta hau da, nolabait errefleju, urte guzti hauetan euskera planen bitartez egindako lanaren errefleju ondorizu, ez? Eta aurrera begira zer, hemen 2015 urtien hausnarketa prozesu bat zabaldu gendun Fagorreko kooperatiba ezberdinetan, balioan jartzetik urte guzti hauetan egindakue, baina kontziente izen dabe bai, nolabaiteko tope batzutara heldu ginela eta zailtasunak geukazela salto kualitatibo berrizek emoteko euskararen erabateko normalizazio horretan, ez? Hausnarketan ibili ginen beba, ia misioa mantendu behar gendun, aldatu behar gendun, azken erabaki gendun misio lehen geukana moduen mantentzie, ez? Gure misio batez bezaten dabena da, euskeraz lan egiteko aukera bermatuko dugula, ez? Ez da bai da gai egon zen misio ambiziotxoa boa jartzi eta esati euskera gure lan hizkuntza izango dela, baina uste gendun oraindik bageukala rekorri due lehen hautik geukan misio hori betetxeraino, ez? Eta, hausnarketa horretatik, 4 lanildo berritu urten dira, ez? Orain, momentu honetan, Fagorreko organo ezberdinetan eztabaidagai dauzenak. Lehenak ulermena egiten dutza erreferentzia, eta hemen helburu da ulermena bermatzie, ez? Azkenien euskara lan egiteko aukera bermatu nahi badugu, beharrezko edalako dano gutxienez ulermen maila eukitzi, ez? Eta, horretarako, eztabaidagai da momentu honetan, gure lanpostu guztizei, gutxieneko eskakizun finkatzi eta gutxieneko eskakizun hori euskararen ikuspegiti ulermen maila izetie. Bigarren hildue mapa linguistiko eta arnazguniekin apur bat erlazionaute dau. Eta ben apur bat egin dugun ariketa da kooperatiba bakoitzak bere azterketa bat egin, apur bat aztertu departamentu edo gune natural bakoitzien zein dan euskararen egoera, zeintzu diren arnazguniek, zeintzu diren arnazgune potentzialak, zeinetan ulermena bermatute dauen, eta zeinetan ez dauen ulermen IP bermatute, ez? Eta ja, ekipo edo talde bakoitzaren errealitate konkretutik abiatute, baina neurri eta politika zehatzak finkatu, arnazgune babesteko, arnazgune potentziala diren arnazgune bihurtzeko, eta holan, ez? Hirugarrena da funtzio propioena, eta hemen egiten dara hausnarketa da, azkenien egoera bardini ez dauzen bi hizkuntza, ez? Hizkuntza minorizatu bat euskera eta hizkuntza hegemonikoa gaztelera, hizkuntza minorizatu horrek espadakoz funtzio propizioek, normalien hizkuntza hegemonikoek bere espazioek bajan egiten dutxasela, ez? Zentzu horretan, plantetan gabizena da, gure bazkidetza harremaretan, ambito instituzionalien euskera izetie lan hizkuntza eta euskera utxien funtzionetie. Eta azkenengo bildue, euskararen normalizatzeko proiektuaren legitimizazioa handitzie, komunikazioarekin oso erlazionaute dago, gure komunikazioa apurat indartzie, bai barrura begira eta bai kanpora begira, gure euskara planen zilegitasun hori handitu ahal izateko.
Eta hau zen, nik kontetako neukana.